nuevo visitante. Así que has decidido aprender euskara. Muy bien, aquí encontrarás todos los audios para realizar los ejercicios de este primer libro. No te asustes, todos los audios están acompañados por lectura por si te resultan difíciles de entender. Además, puedes reproducirlos todas las veces que necesites. ¡Ánimo! Como podrás ver, este vídeo tiene diferentes colores de fondo. Cada color será una parte diferente del libro. De esta manera, te será más fácil encontrar lo que buscas. Rosa, altua eta argala da ilea luzea, uinduta eta grisa kolorekoa du. Aurpegiak arratua du, begiak handiak eta urdinak ditu eta bere sudurra txikia da. Buruan txano laranja eta zuria du. Bere kamiseta berdea eta berde iluna da, bere gerrikoa txikia eta marroia da, bere prakak motzak eta beizak dira, eta bere botak horiak dira. Gainera galtzerdi oso luzeak ditu. Saturnino txikia eta lodia da, ilea motza, kiskurra eta marroi kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak handiak eta berdeak ditu eta bere sudurra txikia da. Bere kamiseta horia eta grisa da, bere prakak luzeak eta urdinak dira, eta bere zapatilak zuriak eta gorriak dira. Karol baxua eta argala da, ilea motza, leuna eta marroi kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak handiak eta marroiak ditu eta bere sudurra txikia da. Bere kamiseta gorria da, bere prakak luzeak eta urdinak dira, eta bere zapatilak gorriak dira. Gandi altua eta argala da, ilea motza eta grisa kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak txikiak eta urdinak ditu, eta bere sudurra luzea da, ia ez du arroparik, baina bere prakak motzak eta zuriak dira. Gainera, oinutsik dabil. Marta baxua eta argala da, ilea motza, kiskurra eta beltza kolorekoa du. Aurpegia borobila eta txikia du, begiak txikiak eta berdeak ditu, eta bere sudurra txikia da, bere kamiseta arroza da, eta bere soinekoa motza eta berdea da, gainera leotardo moreak eta zuriak ditu. Bere zapatila urdinak dira. Bantin altua eta argala da, ilea motza, leuna eta hori kolorekoa du. Aurpegiak arratua du, begiak handiak eta urdinak ditu eta bere sudurra luzea da. Bere trajea marradun eta gris iluna da, bere berokia luzea eta marroia da. Gainera maletin marroia darama. Amama Karmelen nire neba Ikerrekin mendira joan da. Oso pozik daude animalia asko ikusten. Zaldia politak, inurri txikiak, beilodiak eta leku ezberdinetara joaten. Laku garbia, ibaia handia baina, laster herrira etorriko dira eta parkean ezeriko dira. Gero, polizia langilearekin egotera udalera joango dira. Ostean, dendara joango dira eta beroki polita, soineko zaharra eta pijama txikia erosiko dute. Amama Karmelek aitite baino urte gehiago ditu, baina bera bezain indartsua da, eta Iker bere ana Itzema baino gehiago berarekin mendira doa. Azkenean, amama biloba bezain abenturazale da. Lehen, nire pertsonaia altua eta argala da, ilea luzea, leuna eta beltz kolorekoa du. Aurpegia luzea du, begiak handiak eta beltzak ditu eta bere sudurra luzea da. Bere kamiseta gorria da eta beheko aldean beste bat grisa du. Bere prakak luzeak eta marroiak dira, eta bere zapatilak beltzak eta zuriak dira. Bigarren, nire pertsonaia baxua eta lodia da, ilea luzea, leuna eta marroi kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak txikiak eta beltzak ditu eta bere sudurra motza da. Bere kamiseta tirantedun, marradun eta berdea da. Bere prakak luzeak eta mareak dira eta bere zapatilak beltzak. Hirugarren, nire pertsonaia ertaina eta normala da, ilea motza, leuna eta marroi kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak txikiak eta marroiak ditu eta bere sudurra motza da. Bere sudadera grisa da. Bere prakak motzak eta berdeak dira eta bere zapatilak horiak.
Laugarren, nire pertsonaia baxua eta normala da ilea luzea, kizkurra eta beltz kolorekoa du. Aurpegia pizkat luzea du, begiak txikiak eta berdeak ditu eta bere sudurra txikia da. Bere buruan diadema horia darama. Daukan kamiseta motza eta horia da. Bere prakak luzeak, marradunak eta horiak dira eta bere zapatilak gorriak. Bostgarren, nire pertsonaia altua eta argala da ilea luzea, leuna eta horia kolorekoa du. Aurpegia borobila du, begiak txikiak eta urdinak ditu eta bere sudurra txikia da. Daukan kamiseta luzea eta marroia da. Bere prakak luzeak eta marroiak dira eta bere zapatilak beltzak. Gainera, motxila laranja du. Seigarren, nire pertsonaia normala eta argala da. Ilea motza, leuna eta beltz kolorekoa du. Aurpegia luzea du, begiak oso txikiak eta beltzak ditu eta bere sudurra txikia da. Buruan txapel gorri bat dauka. Daukan kamiseta luzea eta urdina da eta bere azpian kamiseta zuria du. Bere prakak luzeak eta laranjak dira eta bere zapatilak beltzak eta horiak. Nik ariketak egin ditut. Peio zure etxean egonda. Polizia oso langilea da. Erizainek txertoak dituzte. Zuk txakurra daukazu. Zu Bilbotik etorri zara. Aititek afaria egin du. Guk telebista ipini dugu. Zu erizaina zara. Gabonetan amamaren etxera joan naiz. Astoak korrika egin du. Asteleenan goiz esnatu naiz. Neguan euri asko egiten du. 6ak eta 10ean klasera joango naiz. Udaberria 6 egunetan hasten da. 37 bider errepikatu dut. Barkatu, non dago jatetxea? Gaur, 1988ko maiatzaren 6an gaude. Haize ostean elurra dator. Bilbora etorri naiz. Aitaren txakurra logelan dago. Hondarrutik etorri dira.